Kaixo, hau da Koala, irakaslearen koaderno digitala. Helburua da leku berean egunero erabiltzen ditugun tresnak izatea, eta leku hori sinbalu bat da. Lehenengo pausoa, sartu labur.eus/koala. Eta ona etorriko zara. Hemen dago gure koaderno digitala. Aurkeztuko dizuet eta gero esango dizuet nola egin zuena, nola pertsonalizatu. Hemen, eskerreko zutabean, mamia dago garrantzitsuena. Programazioa, unitate didaktikoak eta egunerokoa kudeatzeko. Programazioa klikatzen badugu, irekitzen da programazioa. Hau, txantilloi besterik ez da, bakoitzak egin behar du berea. Behin programazioa eginda, programaziotik aterata daude unitate didaktikoak, ez da? Hemen klikatzen badugu, hemen daude unitate didaktiko guztiak. Txantilloia, hemen. Eta unitate didaktikoak dira oinarrizkoa egunerokoa kudeatzeko. Irekitzen badugu hau, hemen dago eguneroko kudeaketa egiteko koadernoa. Zer eguna da gaur? Hemen barruan klikatzen badugu, idazten dugu eguna. Klikatzen dugu, nahi dugun, egunean. 13, 14, bale. Aurreikuspena, esan duguna, unitate didaktikoetatik atera gaur egin nahi duzuna. Baina, saio desberdinak dituzu, aukeratu gela, hau lehenengo den emango dut. Hau lehenengo zen, hau lehenengoan adibidez, hau batez ere dago DBH-ko entzat. Hemen lehen hezkuntzakoa bazara edo espezialista bazara jarri arloak eta nahi duzuna. Nora jartzen dira, nola aldatzen dira zenbaki hauek? Datuak, datuen validazioa eta hemen dauden datuak aldatu. Ez da izango lehenengoa, baizik eta gizarte adibidez. Gorde eta gizarte gehituta dago. Esan dugun bezala, hemen idazten duzu aurreikuspena, eta hemen benetan egin duzuna klase honetan, eta gero betikoa. Hemen, hau da aurreikuspena, baina benetan egin duzu, noiz geratu zara, ze ariketak egin zenituen, idatzi hemen. Ikasle batek eskatu dizu zeo zer, idatzi hemen. Ikusten duzuenez, taula honetan, daukazue gaurkoa, biharkoa, gogoratu, klikatu barruan eta aukeratu data. Egun guztiak daude hemen, iraian gaude, hau da, urrian, gauza bera, idazteko egunerokoa, azaroan, abenduan, urtarrilean, eta abar. Ikusi dugu programazioa, unitate didaktikoak, eta nola egin egunero jarraipena. Jakina, hau dena lotuta dago kurrikulumarekin. Irekitzen badugu hau, hemen duzu kurrikuluma, mailaka eta arloka. Bigarren atala, goiko lerroa. Hau batez ere da gelan sartzean izateko zerrenda. Hemen klikatzen badugu, irekitzen da ikasleen zerrenda. Hemen daude izenak, hemen daude argazkiak, eta izen baten gainean klikatzen badugu, adibidez hemen, irekitzen da ikaslearen fitxa. Hemen dago zerrenda, osoa, eta izen baten gainean klikatzen badugu, irekitzen da bere fitxa. Hemen daude ikasle guztiak. Begira, zerrendan aldatzen badugu izena, adibidez, hemen, Shane Larkin. Shane Larkinen bigarren abizena da Smith, adibidez. Aldatzen dugu hemendik izena, hemen izena aldatu dugu, hemen ere isladatu da aldaketa hori, eta joaten bagara bere fitxara, begira, hemendik ere aldatu da izena. Notak. Azalduko dizuet kalkulo horri hau. Lehenengo pausoa da, zer ebaluatuko dugu. Proiektuen bidez egiten badugu lan, hemen daude
proiektuen faseak, ezta? Zenbat fase, zenbat proiektu, hemendik esaten duzu. Eta zenbat pisua, 6 fase, nota erdia izango da? Pues hemen isladatu. Honen gehiketa 100% izan behar da, hori kontuan hartu behar dugu. Gero lanak, hemen daude lanak. Zenbat lan, kasu honetan, lehenengo ebaluazioan, egin genituen 3 lan. 3 lan, eta hemen pisua nota osoko 115. Eta bukatzeko, kontuan hartzen dituzun beste gauza batzuk, nik adibidez hemen jarri dut kuadernoa, ahoskoa, ez da beste 2 gauza. Hemen idazten badugu idazlana adibidez, begira, hemen bai idazlana, baita hemen ere. Zenbat pisua? 105 idazlana, 110 ahoskoa, eta kuadernoa 105 adibidez. Non dago bigarren ebaluaketa? Aurreratu. Hemen dago bigarren ebaluaketa. Gauza bera, izenak, proiektuak, lanak eta besteak. 3. ebaluaketa? Aurreratu eta gauza bera. Ikusi dugu ikasleen zerrenda, ikusi ditugu notak, eta baita utxegiteak. Gelan sartzean, pasatu zerrenda eta nor falta da? Ireki txantillo jau, hemen idazten dituzu ikasleen izenak, hemen azpian hilabeteak daude, eta lehenengo pausoa da jarri hemen ingelesez hilabetea. Hemen urtea, eta kalkulo horriak aterako ditu zenbakiak eta astegunak. Lehenengo ikaslea gaur ez badator, zer da utxegitea? H bat jarri. Hemen isladatzen da. Berandutxe bada, B bat jarri. Eta lehen egin dugun bezala, hemen izen bat jartzen badugu, adibidez, behin idatzita lehenengo orrialdean, bai urrian, bai azaroan, bai abenduan, baita ekainan ere, hilabete guztietan, izen bera isladatzen da. Kopiatu hemen ikasleen zerrenda eta hilabete guztietara pasatuko dira. Ikusi dugu, ikasleen zerrenda, notak, hutsegiteak, Classroom erabiltzen baduzu, hemen duzu atea, esteka zuzena, hemen ere, beste irakasleen izenak eta zerrenda, ordutegiak, guztiok daukagu ordutegi bat, lankideen ordutegiak ere ikusteko, hemen klikatzen badugu eta aterako dira, eta nire egutegia, hau kudeatzeko, Google Calendar erabili behar dut. Hemen, azpian daude, familiekin egiten ditudan bilerak kudeatzeko. Lehenengo pausoa, familien datuak. Irekitzen badut hau, gogoratzen duzue, lehen ikusi dugun zerrenda, hemen dago. Klikatu izen baten gainean, eta hemendik aterako dira datu guztiak. Egindako bilerak, jarri hemen eguna, jarri hemen gaia, eta gaia jartzean, adibidez, jarraipena, estekatu, eta hemen klikatzen badugu joango gara aktara. Non gordetzen dira akta guztiak? Driven, hemen daude datuak, eta hemen daude aktak. Hemen klikatzen badut, Driveko karpeta bat irekitzen da, hemen daude txantilloiak, gerozuk izango dituzu, bilera guztiak. Gauza bera, ebaluazio bilerak prestatzeko, aurre ebaluazioak edo ebaluazioak. Hemen klikatzen badugu, ireki behar dugu formulario bat. Zertarako? Begira. Bilera bat edo ebaluazio bat egin baino lehenago irakaslei bidaltzen badiegu galdetegi hau, haiek jasoko dute hau. Hemen idatziko dute ikaslearen izena. Hemen bakoitzak bere arloa, ikasgaia edo irakaslearen izena. Data. Eta hemen ikasleari buruzko informazioa. Bidaltzen dugu eta tutoreak jasoko ditu erantzun guztiak.
kalkulu horri honetan daude. Hemen daude guztiak. Baina ikasle baten erantzunak bakarrik ikusteko, jarri filtro bat. Horrela, modu erraz batean, informazio asko jasoko duzu. Eta bukatzeko, hemen daude ikastetxeko dokumentu ofizialak edo garrantzitsuenak. Karpetak dira, irekitzen badugu karpeta, hemen egongo dira dokumentu garrantzitsu horiek. Hau da, Koala koaderno digitala, orain, bigarren pausoa. Nola pertsonalizatu, nola egin nerea. Claro, ikusi duzuena, da nik prestatutakoa, txantilloiz beteta dago, baina orain bakoitzak berea egin behar du. Lehenengo pausoa, koaderno digitala izateko eta barneratzeko, zoaz labur.eus/koala. Ona etorriko zara. Hemen klikatu behar duzu. Ez luzatzeko, Sinbaluri buruzko informazioa behar baduzu, tutorialak daude hemen labur.eus/Sinbalu. Hemen klikatzen baduzu, zure Sinbalun koala agertuko da. Baina, klaro, hauek estekak besterik ez dira. Non dago biltegia? Driven dago biltegi hori. Sortu behar dituzu egitura bat, karpetaka egitura bat, hemen isladatzen dena, hemen izateko. Ikusi ditugun gauza guztiak, hemen isladatzen dira. Behin eginda hau driven, esteka lortzeko, eskuratu edukien partekatzeko esteka, kopiatu esteka hau, eta eraman Sinbalura. Horrela, egingo eta lortuko duzu zure koaderno digitala, doainik eta moldagarria. Eskerrik asko, agur!